Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 2 minutu igaro diren honetan, Artolak eta Peio Etxeberriak Eibarko Astelena pilotalekuan jokatu duten, buruz-buruko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako B multzoko hirugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito zen Iñaki Artola eta ez du hutsik egin 22-14 irabazi ostean, eta honen bestez, aleiarrak finalerdiak jokatuko ditu 2025 urte honetan, eta Peio Etxeberriak berriz agur esan dio txapelketari. Gogoratuko dugu, batetik Artolak Lasoren aurka galdu zuela orain bi aste Iruñeko Labrit pilotalekuan, eta Peio Etxeberriak larri baina azkenerako irabazi egin ziola Aitor Elordiri. Partida hasieratik Artolak mendean hartuta izan du, 12-5 aurreratu da lehen etenaldira, eta batez ere azpimarragarria iruditu zait erakutsi duen ausardia. Orain artean, behar ba, norgehiagoka erabakigarrietan urduriago ikusi dugu Artola apur bat gainditua izaten zela ikusten zen, gaurkoan guztiz kontrakoa izan da. Gaurkoan, saketikan behar bada ez du era bat asmatu, baina gero bigarren pilotaka da horretan erasora joateko ez du bitan pentsatu. Eta hori zuen xede Iñaki Artolak, nik uste horixe falta zitzaiola apur bat lehertzeko, eta lortu du. Gaurkoan lortu du, lehenengo momentutik oso ongi, oso erabaki horreta ideiak oso garbi zituela aritu da Aleiako aurrelaria, eta benetan horrek fruituak eman dizkio inolako zalantzari gabe. Peio berriz, ez du txapelketa ona egin, Peiok iruditzen zait binakako horretatik eta kolpe gogorra izan zen beretzat, esango nuke gainera lauterdiko final hori galdu zuenetik eta burua altxa ezinik dabilela. Lehen partida horretan Lasok min handia egin zion, batez ere sakez aurrekoan ere Elordiren aurka fisikoki ere ez genuen bere punturik onenean ikusi, eta Peio zerbaitengatik nabarmentzen bada hori fisikoagatik da, eta gaurkoan gainera bere armak ez ditu ongi erabili. Artola ia une oro oso eroso egonda, ezin izan dio oinetara jokatu, saiatzen zenean ere urrengo pilotakadan opari asko egin ditu, eta benetan ezinean ibili da. Bigarren zatian egia da, tanto sortatxo bat edo egin duela, eta ondorio 18 eta 10 iritsi dira, baina gauzak ez ziren aldatzen, inondik inora ere. Iñaki sakearekin asmatu du, hor Artola gehien bat galdu dituen pilotak goiko koltsoira joan zaizkionak izan dira, azkenean asko eman dio, eta hori ere azpimarragarria da. Fresko dagoela Iñaki Artola une honetan, asko eman dio pilotari, gainera Eibarko Astelena pilotalekua badakigu jotzaien beti eskerroneko pilotalekua barkatu izan ohi dela, eta gaurkoan Iñaki Artolak hori erakutsi du, ez, zergaitik den, eta Peio berriz defentsan eta altzuen moduan, baina gero aurrera pauso bat eman behar zuenean zinean aritu da erabat, eta partida hasieratik nagusi izan da Artola. Azkenerako markagailua apur bat itxuratu du, pare bat tanto eder sartu ditu, baina ez dira nahikoak izan ere 22-14 irabazi du azkenerako Alegiako aurrelariak, eta esan bezala datorren astean Iker Larrazabalen aurka Gasteizko 20 pilotalekuan jokatuko du, eta beste finalerdia berriz lehengo astean erabaki zen, kasu honetan Jokin Altuna eta Unai Laso izango dira Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan, nor baino nor gehiago. Bi finalerdien atarikoak eta bar guztia, badakizu hemen kirolunean izango duzuela, eta beraz ez galdu. Esan bezala, Artolako 22, Peio Etxeberriak 14, Artola finalerdietara, Peio Etxeberria San Fermin torneoari begira.